Euskadiko landa ostatuetan erreserbak egiteuko aukera izango dugu emendik aurrera Perfect Place Spain webgunean. Atariak eskuragarri dauden establezimenduen bilatzaile bat dauka eta online ordainketa eta erreserba establezimenduan zuzenean eta denbora errealean egiteko aukera eskaintzen du gainera nazioarteko turistei erreserba kudeatzeko errestasunak emateko. Gasteizen izango den Innovatur Foroaren inguruan iragarri da aukera hau, bihar hasiko da biltzarra eta bertan gizarte sareak bidaia aukeratzerakoan duten garrantzia landuko da. Biltzarra zuzenean emango da tv.euskadi.net online laran bitartez eta Twitterren egongo da ere ikusgai